Euskaltzaindia 1919 urtean sortu zen, eta haren helburuak dira besteak beste, euskara sustatzea, erabilera zabaltzea, hizkuntzaren kalitatea bermatzea eta hiztunon eskubideak zaintzea. Eta hau ez diondik, bere webgunean aurki ditzakezu hitz hauek hitzez. Linguistikaz, soziolinguistikaz, onomastikaz, toponimiaz, dialektologiaz, gramatikaz, hiztegiaz eta abarrez arduratzen da Euskaltzaindia. Ez da lan makala, Eta bertan gaudela, hilala biziko galdera bat egiteko aprobetxatuko dut. Kaixo, Mikel, momentutxo bat besterik ez, Aizu, euskaraz nola esan behar dugu? Bilbo ala Bilbao? Bilbo. Eskerrik asko, Entzun duzuen bezala, Euskaltzaindiak Bilbo onartzen du Euskal izen bezala. Mikel, barkatu, baina hemen gaudela aprobetxatuz, orduan Bilbo erabili behar dugu ofizialki? Bueno, ofiziala zer da? Euskarazko izena Euskaltzaindiak finkatua Bilbo da. Orduan, euskaraz idazten dugunean, Bilbo erabili behar dugu. Gero, udalak administrazioen ikuspegitik izen ofizial moduan Bilbao dauka, baina udalak berak deklinatzen duenean Bilboko udala erabiltzen du, edo Bilbora, edo Bilbotik. Orduan, zer den ofiziala esatea, batzutan ez da hain argia, baina argi dago euskarazko izena Bilbo dela. Eta zergatik Bilbo? Bueno, Euskaltzaindiak herrien euskal izenak aztertu zituenean, 80. hamarkadan kasu honetan, aztertu zuen literatura. Eta ikusi zuen Bilbo izan dela euskal literaturan agertzen den izena, beti agertzen den izena, eta ez dela atzogoizeko gertaera fonetiko bat, ez da atxabalta esatea edo argulla eta ez Arrigorriaga. Esan nahi dut Bilbo agertzen dela euskaraz idatzitako liburuetan betidanik, eta gainera ingelesez ere erabiltzen zen Bilbo, hemen Euskal Herrian, baina bereziki Bilboko portutik esportatzen zen burdina eta burdinez egindako gauzak izendatzeko. Bai ezpatak, bai horrelako gauzak, Erdi Aroan Bilbo deitzen ziren, oso preziatuak zirelako. Eta zure ustez Tolkienek bazuen eztabaida honen berri bere pertsonaia bati Bilbo izena jarri zionean? Ez dakit eztabaidaren berri eta Bilboren berri edo bakarrik ezpata hoien berri izango zuen eta hor hitz joku bat egin zuen, baina bidaia baten hasiera izan daiteke hau.